hiru puntuak edo egingo dituzunak. Aurkeztuko bazenitu, urgentzia, zeintzuk izango ziren. Ez dakit oso ongi ulertu zaiten. Bai? Ulertu bai. Zure programa politikoan, zer jarriko zenuke lehen 3 puntuak? Ulertu bai, baina erantzuna zaila da. Baina legeak esaten du euskara eta euskal kultura sustatu behar dituela ETBek, eta orduan lege berriak beharko lirateke noski, baina jatorrizko lege horri ekintzekin erantzun. Eta horrek esango luke ETBen euskerazko eskaintzak izan behar duela jaunda jabe edo lehen etxi behar dela, eta hori ikusi beharko litzateke laukateetan. Adibidez, ETB laukatea, lehenengo gauza ingo nuke, ETB laukatea euskarazko kultura kate bihurtu. Eta albistegi berezi batzuk ere egin daitezke, euskaraz hor momentu bereziak daudenean. Gero, beste erabaki bat hartuko nukena izango litzateke karrera profesionala sustatu, eta 1178 langile daude EITB-en, langile publiko asko dira, eta haiei entzun, eta ez jarri ardura postuetan gogoko alderdiko pertsonak, baizik eta etxe barruan ibilbide bat dakaten pertsonei karrera profesional hori garatzeko aukera eman eta haiek jartzea. Eta gero beste zerbait egingo nukena da, ja ETB-tik kanpo beste eragile batzuekin, eta izango litzateke eratzea aholkulari gobernu kontseilu moduko bat, eta izan dadila hori pixka bat estrategia eta gidalerroak markatuko dituena, eta ez dadila hori alderdi politiko baten batek jarritako pertsonak erabaki dezala guztia. Nik ez dut inoiz izango buskeko mugikor bat, inoiz ez mugikor berri bat, hilean oso gutxiratik. Orain Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G hau hilean 9 € ordainduta, eta oraindik bezero ez bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Berrogetala urteko emakume bat zaintza intentsiboetako unitatean dago, Donostian ustez ertzaintzak foam bala batekin jostean. Jaurlaritzako segurtasun sailak adierazi du gertaeren frogak biltzen hasi direla, besteak beste inguruetako kamerek jasotako irudiak. Egonkortasuna, sinesgarritasuna eta elkarrezketa aldarrikatu ditu gaur Imanol Pradalesek EAJko lehendakariak Madrilen. Zehazki autogobernuan jarri du arreta, PSOErekin Pedro Sánchez Espainiako gobernu buruaren investidurarako egindako akordioan oinarrituta. Gainera, EH Bilduk hauteskunden testuinguruan proposatzen dituen ideiak amuak direla esan du, eta hauteskunde taktizismoa besterik ez direla. Ego eta Ipar Euskal Herriko nekazarien protestak bat egin dute Biriatuko mugan. Eguerdiko ordu batak aldera iritsi dira bi traktore zutabeak eta Laura kaldera egon dira bertan. 100 gora ibilgailu elkartu dituzte eta trafiko astuna geldirik dago inguruetan. Besteak beste erregaia eta energia zergarik gabe ordaintzea eskatzen dute beste sektore batzuek egin bezala. Aldaketarik sumatu ezean protesta gogorragoak iragarri dituzte ekainaren baterako. Nekazari talde bat Nafarroako parlamentuan indarrez sartzen saiatu da gaur goizean eta tentsio handiko unean egon dira haien eta sarrera eragotzi dieten foruzainen artean.
Nekazariek elkarretaratzea egina zuten eraikinaren aurrean eta aurrekontuak onartzeko plenoan sartzen saiatu dira. Foruzainek atean eten diete bidea, borra kolpeka eta bultzadekin. Istiluen ondoren nekazariek kanpoan aldean jarraitu dute. Indargorri Osasunaren zale taldeko 38 kide atxilotu dituzte gaur goizean Iruña inguruan. Indargorrik berak esan du polizia operazioaren berri bere sare sozialetan eta Espainiako poliziak baieztatu du. Goizean goiz hasi da operazioa eta orduak pasatu ala atxilotu kopurua handitzen joan da. Espainiako poliziak aurreratu du litekeena dela operazioaren amaieran gehiago izatea oraingoz irekita baitago. Martxoak 8 dugu bihar emakumeon nazioarteko eguna. Adi mobilizazioei. Arratsaldeon guztioi, emakume batzuek piztutako sugarrei esker egonda bizirik gizarte berdintzale eta justuago baten aldeko borroka. Egindako bidea aintzinate txita jarraipena izango dute, hainbat moldetako borrokek eta aldarriek emakume nazioarteko egunaren arira antolatu dituzten dozenaka mobilizazioetan. Mugimendu feministak zaintzen auzia jarriko du ardatzean gaia hitz egiteko gurean izan genuen atzo Ekine Patriati Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea, entzun. Martxoak 8 heltzear dela, dimentsio guztiak lelopeko kanpaina aurkeztu du Euskal Herriko Mugimendu Feministak. Kanpainaz eta emakume langileon nazioarteko eguna hitz egiteko, pantaiaren beste aldean dugu Ekine Patriati Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea, ongi etorri Ekine. Kaixo, arratsaldeon. Martxoak 8 honetan emakumeok badugu zer aldarrikatu zuen ustez, ezta? Bai, hori da. Bueno, aurten kaleak hartuko ditugu gure bizitzekin negoziorik ez hace Oskar Goya lelopean, ez? Emakume langilo bizi ditugun egoera prekario eta kaskarrak salatzeko asmoz. 3 hilabete inguru pasatu Azaroaren 30ean greba feminista orokor egun hartatik, ez? Egun historiko hartatik, zeinetan kalera ateratzeko arrazoi asko genituen eta bueno, martxoak 8 aurten, osea, martxoak 8 honetan ere, bide horretatik jarraituko dugu. Bai, barkatu, jarraitu. Urgentziazko egoerei aurre egiteko neurri eta irtenbide zehatzak eta berehalakoak exigitzeko, ez? Izan ere, zein da Euskal Herriko emakumeok bizi duguna? Bueno, besteak beste, azaroak 30ean salatu genuena, ez? Zaintza lanak gure gain jausten direla, ez? Eta, hor badagoela aitorturik gabeko lan bat, ez? Zaintza lanena eta oso feminizatua dena,
oso familiarizatua dena, eta bueno, hori gaur egun onartezina da, berriro diogu onartezina dela, zaintza sistema guztiz privatizatua eta familiarizatua egotea, eta feminizatua eta baita razializatua ere, ez? Beraz, bueno, hori jasaten dugunean, gure aldea bada, martxoak 8an horrekin jarraitzea, eta bueno, besteak beste, soldata arrakalarekin ere, ez? Zeinak, bueno, pentsioetan, zuzenean ikusten den, ez? Nola, banaketa, sexuaren araberako lan banaketa, ondorio larriak dituen emakume pentsiodunengan eta pentsio horietan. Zaintza sistema publiko eta komunitario baten alde egingo duzue beraz, beste aldarri batzuekin batera. Leloari begira, esan bezala, dimentsio guztiak lelopean antolatu duzue kanpaina, zer barne bildu nahi izan duzue lelo honekin? Bai, bilgune feministatik dimentsio guztiak lelopean atera gara kanpainan martxoak 8 honetan, besteak beste aldarrikatzeko indarkeria matxistak eta gaur egun jasaten ditugun egoera prekario guzti horiek dimentsio ezberdinak hartzen dituela eta horri erantzun bat emateko eta erantzun integral bat emateko gurea ere badela, gure borroka ere badela dimentsio guztiak hartzen dituena eta hori dela gure aldarria, ez? Aldarriekin batera, zer da proposatzen duzuena bilgune feministatik? Orain arte ibili garena esaten, ez? Antolakoa feminista dela bidea guzti hau, sistema heteropatriarkal hau iraultzeko eta benetan errotiko eraldaketak proposatzeko, ez? Eta antolakuntza feministaz aparte eta kaleetan egin dezakegun borrokaz aparte, lan handia dagoela ere instituzioetan, eragile sozialetan, ez? Lan eremuan eta exigitzea ere hartu behar duten ardura horiek, ez? Eta badela ere pilota gobernuen eta instituzioen teilatuan. Badela ordua gobernuek haien ardurak hartzeko beraz. Ostiral honetara begira, Euskal Herriko feministek herri eta hiriburuak aldarriz beteko dituzue, nolako ekintzak antolatu dituzue? Herri ezberdinetan mobilizazio ezberdinak egonen dira, goizean zehar arratsaldetan Euskal Herriko mugimendu feministak deitu dituen deialdiak izan dira, antolatu dituen deialdiak izan dira Bilbon arratsaldeko 7etan Jesusen bihotzetik, Iruñean ere arratsaldeko 7etan Antoñutitik, Donostian Antiguako tuneletik 6:30, Baionan 6etan Herriko etxeko plazatik eta Gasteizen 6etan San Antonetik. Maika telebistatik, mobilizazioek jarraipena emango diogu ostiralean, orduan adi ibili, gauzak horrela, amaiera emango diogu elkarrizketari, esker mila Ekine Petriati, Euskal Herriko bilgune feministako kidea, gaur gurean zuen aldarriak aurkeztearren. Bai, eskerrik asko zuei.
hezkuntzan inklusioa eperik gabe lelopean dirua biltzeko urteroko kanpaina abiatu du integrazio batzordeak. Seaskako ikastoletan elberritasunen bat duten aurren inklusioan laguntzea du helburu guraso talde horrek eta 116.000 euro bildu nahi ditu aurten gero eta handiagoak diren beharrei erantzuteko. Ikastolak denendako irekiak dira. Denendako nahi du ere behar bereziak dituzten aur guztiendako. Eta aur batzu laguntzailerik gabe egoki dira klaseetan, eta hori guretako onartezina da, eta horregatik integrazio batzordeak lan hori egiten du, diruk bilketa kanpaina hori egiten du, postu horiek finantzatzeko Hezkunde Nazionalak ez dolaik bere hitza betetzen, ez dolaik bere engaiamendua betetzen. 116.000 euro behar dugu. Orduan, dei bat egiten dugu jende guztiak haien laguntza ukaiteko. Eta ekitaldi zonbait antolatiak izanen dira, adibidez martxoaren 17an Lakajan jantzi uste bat, gero lasterkaldiak ere antolatiak dira Angelun itxaslaminen lasterkaldia martxoaren 17an. Eta neskako jika azkainen apirila. Eta errespetatzeko gure ahangura da errespetatzea ikasle horien eskubideak. Kultura gaietara egingo dugu salto ikusentzunezkoetan, Gaizka Izagirre pantaiak euskaraz kidea dugu beste ostegun batez gurean ikusi. Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz esteinatu diren eduki nabarmenak gomendatzera. Aste honetako gomendio zerrenda berezia izango da, izan ere martxoaren 8-aren atarian gaude eta emakumeen lana, borroka eta presentzia aldarrikatzen duten zenbait izenburu aipatuko ditugu. Filmin plataforman Writing with Fire dokumentala, Indiako Kabar Lajarilla Dalit kastako emakumeek argitaratu eta idatzitako Indiako lehen egunkari ardatzartuz, prentsa askatasunaren eta feminismoaren aldeko alegatu boteretsua eta ikaragarria. Iratxe Fresnedaren irrintziaren oihartzunak, Mirentxu Loiarte zinema zuzendari eta Gidoilarei Nafarraren bizipenak eta obra jasotzen dituena, Zauriak, eromena, gaizkiegonak eta osasun mentala ikuspegi feminista batetik lantzen duen dokumentala, eta Isabel Ergeraren El sueño de la sultana, izen bereko ipuin feministan oinarritua, bertan emakumeek gobernatzen duten mundu utopiko eta imaginarioa deskribatzen da. Eta hala ez bazan, izeneko laburra, betiko istorioen inguruan gogoeta egitera gonbidatzen duen lana da, eta Julen Hernández kazetariak zuzenduriko Aurrera egin badugu. Jaizkibel konpainiak testu inguru bezala alardearen afera hartuz, Euskal Herriko zenbait emakume esanguratxo omendu nahi izan ditu. Primeran plataformatik aldiz, iritsi berri den Gure Hots, Arrate Fernandezena, 40 urte hauetan Euskal emakumeek lan munduan izan duten egoeraren erradiografia historikoa, etenbarik joten, panderoa emakumearen alduntzea euskara eta kultura ardatz dituen dokumentala, eta Maider Oleagaren Muga deitzen den pausoa, Elbira Zipitria euskarazko irakasleen aintzindari du ardatz. Eta azken aipamenak ikusentzunezko 3 podcast gomendatzeko. Amaika Telebistaren Ama M. Ume, Gazteako Joko Ona, eta azkenik Minbizi. Minbizia ez delako arroxa, marroi izugarria baizik diote, izan Inurriko elkarteko kideek eta egin duten podcastean argi utzi dute pink baino punk izango direla. Honakoak izan dira asteko euskerazko esteinaldi nabarmenenak, baina gogoratu zernonikusi.eus webgunean zehatz-mehatz dauzkazuela sailkatuak asteko esteinaldi guztiak. Erantzun bat epia, zauzima
Euskara Abentura da ikusi berri ditugun irudiko ekimena. Aurtengo Euskara Abentura espedizioan parte hartu nahi izan ezkero, garaiz zabiltzate, izan ematea izan ere zabalik baitago, bihar arte, 125 gaztek Euskal Herria oinez eta Euskara zeharkatuko dute aurten ere, uztailaren 1-tik 31 oinezko espedizioen berri izateko gurean dugu Irune de la Maza, Euskara Abenturako koordinatzailea. Arratsaldeon, Irune. Kaixo, arratsaldeon. Hasteko aurkeztu iguzu, zer da Euskara Abentura? Bueno, Euskara Abentura da abentura bat, espedizio bat. Euskal Herritik oinez igarotzen gara uztaileko hilabete osoan zehar, 1-tik 31. Eta parte hartzaileak Euskal Herriko provintzia guztietako gazteak dira, gehi diasporakoak baita ere. Eta hor ibiltzen gara, herri batera ibilbideak egite ditugu, eta gero hilabete oso bateko programazio bat antolatzen dugu. Zertarako, zein da zuen helburua? Lehenik eta behin, Euskara Abentura, Euskararen bueltan sortzen den ekimen bat da. Gazteaen artean Euskara bultzatzean helburu bultzatzea da helburu nagusia. Baina horretaz gain badaude, euren artean sarea egitearen helburua, Euskararekiko errealitate ezberdinak bizitzea eta ezagutzearen helburua. Euskal Herria ere modu batean edo bestean ezagutzearen helburua baita ere, batzuetan Euskal Herrian bertan herri batzuk edo non kokatzen garen ere ez dakugunean, ez? Horiek dira apur bat helburu potentenak, gero harreman osasuntzuena, elikaduraruna, burujabetzarena, badaude hor beste hainbat landu egite ditugunak, baina bai errotik Euskara dela gure helburu nagusia. Euskara da zuen helburu nagusia. Nork hartu dezake parte abentura hontan? Aurten, 2024ko espedizioan aukera daukate 2007an eta 2008an jaiotakoak, horiek Hego Euskal Herriko gaztentzako eta gero Ipar Euskal Herriko gaztentzako ere 2009an jaiotakoek ere parte hartu dezakete. Euskal Herria luze zabal zeharkatu izan duzu aurreko espedizioetan ere, 7. edizioa duzu aurtengoa, berritasunik izango du espedizio berri honek? Oinarrian ez, nahiko momentu honetan nahiko zaila egiten zaigu hainbeste jende leku batetik bestera barraiatzea Euskal Herrian zehar, orduan oinarrian espedizio bat egingo dugu, bilbidea beti herri ezberdinak ezagutzen edo ditugu ez, urtero berriren bat sartzen da, orokorrean ibilbidea nahiko berdina izaten da. Eta berritasunak beti programazio horretan saiatzen gara, hilabeteko horretan saiatzen gara gauza berriak gazteekin partekatzen, eta horre egongo dira berritasunak. Oraindik ezin dugu askorik esan, horretan gabiltzalako orain, justu puntuan, baina bai, gauza berriak datoz eta nahiko potente. Lanean zabiltzate orduan, edizio berri hontarako lantaldea sortzen ari zarete, ezta? Bai, hori da. Orain martxoaren 18 arte daukagu lan eskaintzetara hautagaitzak aurkezteko epea. Eta hor, bai zerpak, bai osasun lantaldeko medikutari zainak, bai komunikazio lantaldea, denetarik behar dugu eta lan eskaintzak profil guztietarako zabaldu ditugu, eta hor daude martxoaren 18 arte baten bat animatzen baldin bazaigu hautagaitza aurkezteko. Bada Euskara Abentura ezagututa, parte hartzeko asmorik baduenak, badaki harremanetan jarri euskarabentura.eus webgunean sartuz Euskara Abentura proiektua ezagututa, eskerrak ematerik besterik ezaigu falta. Mila esker Irune de la Maza. Eskerrik asko zuei. Kultura gaiekin jarraituko dugu oraingoan. Bizkaian emakumeak dantzari 2013 urtean sortu zen ekitaldi bat da, azkenengoz 2019an egin zen eta orain berreskuratzeko asmoz 8. edizioa antolatu dute Durangon ikusi.
Durangotik Gasteizera, 38 hitzordu izango dira udaberri honetan Gasteizko udalantzoki sarean. Adi. Antzokien udalzareko udaberriko denboraldia 38 proposamen berrirekin dator. Apirilak 11 eta ekainak 30 bitartean gasteiztarrek emanaldi desberdinez gozatzeko aukera izango dute. Ekimen artistiko desberdinak aurkituko dira denboraldi honetan, antzerkia, dantza, musika, zirkoa eta beste hainbat ikuskizun. Beste urte batez, antzerkia garrantzi handia du programazioan, hainbat antzeslan egongo dira, hauetako bat Lolita Floresen Pontzia lana. Dantza emanaldiak ere izango dira, gainera Gasteizko La Intrusa konpainiaren azken lana estreinatuko da. Nuile zirkoak emango duen ikuskizunaz gozatzeko aukera egongo da, eta musikak ere bere lekua izango du. Neomak taldea, Niño de Eltzeren ikuskizuna, Euskadiko Orkestra eta Gasteizko Udal Musika Banda besteak beste. Bestalde, programazioa kontzertu handien 19. zikloarekin bat egiten du, eta musika klasikoa bultzatzeko, edizio honetan ere herritarren proposamena jaso dituzte estatuko eta nazioarteko interprete eta kontzertuak ekarriz. Gonbidatuetako bat Ainhoa Arteta sopranoa izango da. Sarrerak martxoak 21 10 aurrera jarriko dira salgai. Lehiatian, telefonoz eta printzipal antzokiko webgunean. Gure hotze promoa izango dugu jarraian, ikusi. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri honatu euskaldunak, euskararen lagunak, atxe eta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean, tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, koko-kokoriko, euskararen txalea ez da eroriko, mingainaz, mingaina. Arazo teknikoak izan ditugu, baina korrikako irudi batzuk ikusi dituzue, kontuan izan, gerturatzen ari zaigula korrika, Arro herri lelopean ari jarraipena ere emango diogu, martxoak 8 bezala. Azken albiste hauekin, saioari albistegiari amaiera emango diogu. Ongi izan eta gero arte. Paper batean marraztutako txoriak bezala gela barnean taleregan. Hor gaude jaio berrien lehen irria, oraindik mundua ikusi gabe. Itzen uholde etengabe bat, bere urak azitazi, aizen foda ezin duzuna, besoekin geldiarazi. Nor mugatzen du lurra, nor bukatzen du lurra, geu baldin bagara, geure lurra. Zuriak sortzen, jaikitzen da erortzen, ikasi dugu, urratsak elkarlotzen. Ozarara naizu, eskua urrekin, zerbait esan nahi dizu, desagertu aurretik. Banuela literatur munduan bederen halako gogo bat gauza guzien
errausteko, euskailtzeko, bertan behera botatzeko. Eskubide reproduktiboak, sexualak, abortuaren despenalizazioaren aldeko mugimendu horiek.